Basabazarren baratza, untzadun homek ezia. Basabazarren baratzan, untzadun hormek esian, eguzkiak lehen maitian, otzaldi zoron baten itzuli, jokanago kikatean. Pues la vida en Galdácano en aquella fecha era una vida muy tranquila porque había muy poca circulación. Las casas, toda esta zona era la zona principal de toda la calle, como es como ahora, la zona principal de Galdácano. Sortzi urtegaz orduen hasten ziren eskolara, da, sortzi urtegaz. Da, claro, bederatzi urtegaz iten zen komunioa, da, kasualmente bakorde jakin eskolak barrizte inbitu zela. Ze, nik ez da nos fundute da zonarik eskola. Nioan nintzen sortzi urtegaz, da, lehenengo letrak eta lehenengo peusuk antxemonu zen. Doña Pia Arzuaga, viuda de don Francisco Azpiazu. Claro, gero eskolak herri ebe hazin zen apurtxu bet, da, eskola barrizte odin bezan zen. Goien mutilek eta behan neskak eta ez egon besterik. Da, claro, dano patera, komunipez, dezebez, da, akordeun erregular, ointomintu noso-nos, barrizte odin behitu zela. Da, pasegin duzen sakristerire. Zorduen sakristerien, behiten gindu zen domeketan, zerak, teatroak eta egin duzen, jan zertzen gintu zen, da, eszenario txuetuk egin duen, don Franciscoko emotuzkun zera, kartilia komuninoiteko, ze gaurro ez da ituelango zeripadeki bai, orduen, bueno, aite guria eta kredoa eta salbea eta, bueno, danak buru sartu behazian. Jokan agokikatea, ate gorri zurezkoa. Ate gorri zurezkoan, eurizarrek usteluan, marrazkiloek bide bihurrin, dirdaitxuez Por ejemplo, estaba el bar de Vicandi, un poco subiendo hacia el ayuntamiento, estaba a continuación del bar de Vicandi el cine. Después del cine había un caserón grande, tenía la parte de abajo, pues tenía una carnicería, una frutería y un almacén que era precisamente nuestro. Da, no se nos konpondu zituen eskolak, dator zen don Miguel Primo de Rivera, bederatzi urtean osan manduen. Da, etor zen don Remigio Gandasegi, Galdakoko semea zan, Amadeo Gandasegin anaia. Da, etor zen, da gu mongolitatxo lesbe batzi urtegaz, banderatxoko ite, bandera espainola, plazan, resibimintu iten, da, gu argitatu zela eta, da bata kondekrazioetan ekarri bene, bueno, ala guztiek aldean. Bainon, amona zarbat. Amona xarbat, zazpibegiko baratzai, dehadarkarim jaioan, marrubilapur nenkusanetan, biziote dut gaixuan. Bueno, lehenengo eta behin aipatu behar da, Espainian bigarren errepublika indarrean jarri zala. Eibarren izan zen lehen da bizikoz, baina arratzaldera arte esan bermatu aginte eredua berri bat ez zegoela, monarkiaren eta Alfonso Amairugarren zan orduko erregeak alde egiten dau, berak dino ez duela odolik gure izurtzerik monarkia edo republika ez da behid horretan, alde egiten dau, eta bigarren errepublika jartzen da agintean. Galdakoko bizimodua nik 13 urte neukazenean, izan zen, nik esango nuke, erdi agrario eta erdi industriala. Gehienok esplosibozko semeak gara. Kulturaren aldaketa dator, ez da? Ordura arte, Galdako izin da lurrari lotuta edo nekazaritzari lotuta
bizizan dagoen herri batek, da hemendik aurrera beste ekonomi bide bat agertzen da ez, industria. Orduan, gure Galdakako jentea bizizan zen, bai baserritik ondino, ganada burbet baukan, eta industriatik. Orduan, hasten da dinamita, dinamitaren inguruan fabrika txiki batzuk, eta modelo sozial aldatzera doa. Politika munduan hamarkada gogorra izan zen, bai estatu mailan eta bai gure herrian, gure Euskadi maitean. Orduko hamarkadan alegin guztiak egiten hasi ginean, 31. urtean Lizarrako udalen batzarrean onartu zen gure araudia, gure estatutoa kongresora eroan eta kongresoan aprobatzeko. Azken batean, bigarren errepublikak zetako moten dugu gaitasuna. Iritsi politikoak, iritsi sozialak, zango duke populua, herri osoa, indar berrituta bere adierazpenak egiten ditu, hauteskunde bidez, erakunde barriak antolatuz, eta langileek eskubide berriak lortzen dituzte, erakundetu egiten dira lana harremanak, eta errepublika honek ere laizismoa izango du helburutzat, hau da, aginte zibila eta eleiztarren agintearen bereizketa. Eta hainbat katolikok hori eraso moduan sentitzen hasi ziren. Berez, programazan, eleiz agintean, eleiz aginteriak, eleiz esparruan eleiz aginteriak agintzen dute, eta gizartean estaduko agintariak dute agintaritza. Kultura batetik bestera pasakeran, imaginario aldatu behar dago, ezta? Osea, bestera batera pentsatu, beste ulermenak uki, inguru bestera batera ulertu, gauza barri edatazolako, ez? Da lengoak barriztau egiten dire, batzuk desagertu ingo dire, beste batzuk barriztau, baina gara, pauso guzti horrek bere denpora askatzen dago. Gero, erlegio alderditik, erlegioa geratzen da, zezango zut, aparteko kapitulo modure. Ja, ez da bizitza guztien sartuko, bozio personal bat izango da. 1936ko otsailean egindako hauteskundetan halako hiru erpin edo hiru angulo, hiru bloke bereizten dira. Hiru hankako gizarte bat dago Euskal Herrian. Zeintzu dira indar horiek? Alde batetik indar barri bat sendotu egiten da hauteskundetan, eta indar barri hori jeltzaleena izango da, hau da, Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Basko, beste erpin bat oso garrantzitsua batez be hirigunetan eta industri gunetan, eskerreko indar republikano eta sozialistak, eta gero Frente Popular moduan bilduko direnak, eta hirugarrenak eskubikoak. En Galdakao teníamos entonces, te estoy hablando ya de la época de los 20, cuando la dictadura de Primo de Rivera. Si quieres, dos grupos políticos. Uno, el nacionalista, que ya había evolucionado bastante desde... ya tenía una fuerza importante el nacionalismo en esa época. Y el otro, había un conglomerado que llamaban la Liga. La Liga, se habían agrupado en la Liga conservadores, tradicionalistas, en fin, tenían la Liga. Teníamos el Bazoki, había el local de la Liga, tenía un local de la Liga. Y enfrente estaba la Casa Roja, el Bazoki. El Bazoki estaba en la parte de arriba, en la parte de abajo había una taberna. Y yo era secretario del Bazoki. Eta eskubiko horretan, bi eratakoak daude. Alde batetik, monarkia barriro indarrean ekarri nahi dutenak,
eta gero beste batzuk komunion tradizionalistakoak, eta komunion tradizionalistakoak monarkia indarrean jarri nahi dute, baina euren erregea, hau da, karlisten hildokoa. Eta tradizionalista hauek Euskal Herrien indarra handia auken. Eta aukera guztiak erabiltzen zituzten, barriro euren monarkia tradizionalista hori, monarkia konfesionala, jangoikoa jarriaz helburu moduan, eta erabiliko dute alde batetik estrategia parlamentarista bat, hauteskundetan aurkeztuko dira, baina aldi berean talde armatuak prestatzen, entrenatzen, hasi 1992tik aurrera han hemenka. Eta 1996an talde politiko hau, tradizionalista hauek, baita ere euken alako talde armadarako edo zibilek, baina armadarako prestaturik. Zar eta zuaitzi jantziak, urratz bat egin eta adar utz. Urratz bat egin eta garutx, oroipen txori ez zeuden, beterik nik usta bat batean, egoi eragin ziten. Uztailan 17an, azten dira tropak mugitzen, Ipar Afrikan, eta 18an toki batzutan, tokian tokiko agintari militarrak indarrez kalea hartu eta beren indarra jarri nahi dute. Bitorio nauzien hiru kuartel, da kanpea bezinoa 4. Besteran zapat ben, goio zen Franco Korrik, baina esan radiorik, telebizioa zen, guzkentzen entera. Eta domaka goxean, joan nintzen nire etigaz, mesala. Abuzu nauzien, ja milizianuek esaten, ja voluntarioak, esaten gerreak urten dugula, eta haiti esatzen, naozazi bat, eta euskaldurek, gogoak, eta mesala. Ez da gizu gerreak urten dugula, euskara entereu. Gerreak urten dugu, Iturrin urten dugu gerreak. Franco koituz kuartelak eta hor entereu, haite entereu, haik esan da, entereu ez. Bueno, igartzen zan ja aurretik, ezta, matxinatuen mugimendua nola zeuden eta, bueno, egia esateko errepublika sortu zenetik ja zeuden zurrumurruak eta botere ekonomikoek nahi zuten hori hankasgora sortzia, ezta, errepublikarekin gustura ez zebizelako. Eta euren arma ero atxikia izan zen, beste erligiaorena, botere militarra, nekazaritzak eta horrela, ezta. Takua zan, uztailaren 17 zain zuzen ere, zelan hasi ziren, adibidez hemen dago eskola bat oso importanteana dena, eta zer esanik ez, garai horretan eskola armeriza, eta eure zeukaten kurso amaieraren afariza, ezta. Beraz, zeuden hor Untxagako taberna baten, afaltzen, eta nola gabeko behatxeak aldian ero, entzun zeben nola matxinatuak hasi zirela mugimenduak eitzen, zeo zer arraroa eitzen Afrika partian, ezta? Hori ikusita joan ziren ayuntamentora, armak eskatzera, jakinda, Ibarren armaren tailarrak eta oso potenteak zirela, ezta? Eta ayuntamentoan zeben onartu armak banatzea, ikusita tontokeriza bat izango zala, egun bateko tontokeriza, eta nun gainera eta Afrikan, ezta? Horren eragina Ibarren ero Euskal Herrizan, printzipioz ez zeukaten inungo importantziarik, ezta? Eta guztiz ere, nahiko urduri gelditu ziren, bertako gazteak, konsienziatu da. Belarrak gaiztoak jan ditu, nire bidezka iskutuak. Ale bakanak dakartzin, bide gaineko mastiak eta hortziak peitu du iguzkin. Beste militar batzuk, begiratzen ari dira, ez daude, legez
kanpoko ekintza horren alde, zuri legez kanpoko ekintza bat zen zalantzabarik, eta beste toki batzutan, aleginen saiatzen diren militarrak, baina gizarteko eta agintari politikoak gai dira, militar horiek beste laguntza batzukin, erasoa gelditzeko eta beraz barriro errepublikako agintariak, legezko agintariak legean mantentzea agintari gisa. Euskal Herrian zehazki zer gertatzen da? Iruñan eta Gasteizen militarrak berehala kontrolatzen dutela ingurua. Eta ez dute ezelango erresistentzi naharmenik ondo planifikatuta zeukatelako. Eta beste batetik, toki hauetan, bai Gasteizen, bai da batez be Iruñan, trama zibil indartzu bat du tradizionalisten bidez. Eta tradizionalista hauek, horrez gainera, armada barriako, gerra hasteko prestatu egiten dira. Había mucha tensión, ¿entiendes? Ya se sabía que habría algo, había mucha tensión. Y no vas a creer que ellos se movieron, ¿entiendes? Franco se movió, como estuvo en África, se movió por la parte del sur, pero por aquí no había tanto. Por aquí ya dieron tiempo, ¿entiendes?, a los partidos. Aquí dijo, coño, pues se ha sublevado Franco contra el régimen, el republicano. Bueno, y Franco y Queipo de Llano y todo. Casualmente, pues las osadas que hablaban por Queipo de Llano, las osadas que decía por radio también, lo que se comía aquí, joder, que teníamos que echar mano a las ratas para comer y todo. Joder, pero muchas cosas de esas, ¿eh? Bueno, indarkeriarekin lotuta dagoen edozein gatazkatan, ikusten duguna da garrantzia handia daukala momenturen baten egia ateratzea. Esaten dugu gatazkek berradizkidetze helburu bat eduki behar dutela, bide bat, eta bide horretan batez ere gehien sufritu zutenen egia ateratzea eta rekonozitzea oso garrantzizkoa da. Gainera, gatazka batzuetan biktimek biktimizazio bikoitza jasaten dute, gure gerra zibilean bezala. Batetik galera izugarriak uki zituzten, baina bestetik ezin izan zuten gaia hitz egin hainbeste urtetan. Kasu honetan bereziki garrantzizkoa da jende horri aukera ematea adierazteko beraien bizipena eta leku bat emateko beraien narrazioari. Lehenengotan zen ez, importantzik inogemon, hemen 8 egunean, esan ikusten esatako movimenturik, eta 8 egunean egon hasi izan injurin sindikatuak, PNV esan erregularra desididan zure martxan hastea, eta injurin sindikatuak egon izan sindikatu republikano, PSOE, eta Acción Nacionalista Vasca, eta beste popular edo bai. Eta horrekin Monteurien, kuadribiek edo personal, zeke zelete batzuku besoan imini, bezala da eskometakaz Monteurien kaminora. Gipuzkoan, Donostin, armada badoa Donosti okupatzen, baina Frente Popularreko eta batez be anarkistek eta batez be Frente Popularreko jendeak eraso egiten die militar hauei, eta militarrak ozta bere azkenean joan behar dira kuartelean, eta kuartelean galdu egite dute. Militarren naia eta oso nabarmena izan zeuren, hori, bere helburua zen mugara ailegatzea. Garbi dago arrazoia, ezta? Alde batetikan, Frantzian zegoen ezkerreko gobernu bat, orduan euren bildurra zen, ea errepublikara ailegatuko ziren armak Frantziatik, ezta? Orduan, buru belarri sartu ziren helburu horrekin, eta horrelako konbate oso latxak eta zu eman ondoren, Irunera, irailaren 5 sartu ziren bertan, ezta?
Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta garbi eukieban norantza egin behar eban bere pausua, bere ibilbidea, eta orduan bere alderdi guztiari esandakoa zan, momentu aretan bere bidea, guztien bidea, autonomia lortzea zala, eta autonomia hori lortzeko derrigorrez bide demokratikotik joan behar ginala, eta orduko bide demokratikoa errepublikaren eskuan egoala. Urte goien zutela. Zuek zarpildu itzalian, lehenera norkele kardaken, zabal naroan nuen baratza, gaurain estu, gaurain gabe. Zalantza handia zegoen zer egingo ote zuen Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez da ahaztu behar Eusko Alderdi Jeltzalea alderdi konfesionala zen, katolikoa zen, eta altxatu ziren golpe militarren alde jartzen zirenak jangoikoa eta katolikotasunaren izena erabiltzen hasi ziren. Eta hor jeltzaleek benetan halako zalantza, kontzientzia zalantza handia zuten, benetan posible zen katoliko batek beste katoliko bat hiltzea, hori legezkoa zen, eta da itzol eta horiek gonzien pentsatzen, eta horrelakoak hausnartzen, da hor kontzientzia iragozpen handiak gertatu ziren, baina azkenean, belaunaldi gazteko buruzagi hauek, lehenetsi zuten Eusko Alderdi Jeltzalearen lehen jomuga euskal aginte politiko bat lortzea zala. Eta ikuspuntu demokratikotik lortu behar zala, ekimen demokratiko lortu behar zala. El Partido Nacionalista se encuentra en una encrucijada. Se encuentra en la encrucijada de que la República había tenido una etapa muy mala donde había habido levantamientos, muertes, habían matado a cantidad de gente, curas, esto y tenía mal eso. El Partido Nacionalista aquí se cuidó de organizar la propia defensa de todos los centros estos para que no pasara nada, y así ocurrió. Y claro, el Partido Nacionalista había una división interna de los más avanzados, decían, pues bueno, pues aquí vamos por el camino con la República, ¿no? Y había mucha gente que pensaba también que se podía quizás sacar más tajada por el otro lado. Entonces duró mucho tiempo el partido, duró mucho tiempo en decidirse, lo menos un par de meses. Si no fue un par de meses, un mes largo sí. La decisión del partido, pues claro, como decía, había habido conversaciones por parte de los dirigentes del partido, había habido conversaciones con los sublevados, que claro, pero llegaron a la convicción de que por ahí, que los sublevados no estaban dispuestos a conceder nada, ni esto, que no estaban dispuestos a conceder. Entonces para el partido se le dio el peso de que tenía que tomar una decisión ya, porque era urgente, y entonces se decidió por esto. La única petición que hacía el partido era que se aprobara el estatuto. Se aprobara el estatuto para esto. Espainiako parlamentuak onartu egiten duela Euskal Estatutua de Euskal Aginte Politikoa. Eta, zuri bakarrik, ordainez edo, kolaborazio horren adierazbide bezala, hiru jok katoliko izanik, Bigarren Errepublikako gobernuko ministro bihurtzen da. Eta hor gertatzen da Euskal Herriko garaikide historian edo gaur egungo historian momenturik garrantzitsuena. Eusko Jaurlaritza bat aginte politiko bat antolatzen dela, parlamentua ezin da bildu, Euskal Parlamenturik ezin da bildu, ez dagoelako ezelango baldintzerik, elgetan daude burukaldiak, eta Gernikan gobernu bat antolatzen da.
eta Eusko Jaurlaritzak aurrerantzean, 9 hilabetez, hartzen du gidaritza berri bat. Eta horrazten da beste fase bat. Eta gobernu hau, azpimarratu behar da, konzentraziozko gobernua dela. Gerrak horretan drama bat dakar, ez? Jente religiosoa, gerra baten sartzen danean, eta erlegio horren areizeak, arrazoia, beste taldari emoten badautzo, norberaren sinismena, norberaren erlegioa geratzen da apurbet kondenatute. Hereje bat izingo balitz, persona bakotzak bere burua hereje bat izingo balitz ulertzen dago, ezta? Eta orduen beste drama bat dakar horrek, jentearen kontzientzian eta ulermenean eta golpe gogor bat izin zen. Baratz erdian dutarkin amonaldero kadator begi galduak noranain eriotzak dakar besalagun bere buruz ez baita gai. Gobernu horren lanik garrantzitsuena gerra bateri aurre egitea. Eta ez edozelango gerra. Alde batetik, Eusko Jaurlaritzakoak ezin zuten ahaztu aurkariaren artean baita ere euskaldun asko zeudela. Eta horiek horrez gainera alemanen eta italianuen laguntza zine handiagoa zutela. Eusko Jaurlaritza sortzen da 1986ko urrizean, eta daukon borondate irmua da irauteko. Eta sortzen da errezeak daben, abertzaletasunak behintzat ulertzen daben errezearen nahi bat asetzeko. Herri honek daben autogobernurako grina eta behar hori asetzeko. Eta ez da momentu baterako sortzen, ez bada, irauteko sortzen da. Eta urritxik ekainera bitxartian iraungo dau, eta iraungo dau irauteko gogoz, horraitxik sortuko dituen erakunde guztiak, izaila estadu bat osaterainoko erakundiak sortuko ditu. Eta 3 hilabete horretan, etorriko da, naiza batetik eta ezina bestetik. Batzuk daukie indarra, hau da, frankistak daukie indarra, eta Eusko Jaurlaritzak islatzen daben edo ordezkatzen daben herri horrek dauko borondatia, baina borondatia nahiko ez dana frankistek eta frankisten lagunak daukien indarraren aurrean. 3 hilabete horrek izango dira, atzerakada bat, hasi martizaren 31 eta ekainaren 17 arte, atzera, ariketa Euskal Herritik kanpora botau arte. Esan dudana, batetik borondatia eta naiza, eta bestetik indarra. Hori da, nire ustez laburpena hori izan daiteke. Alemanek zer egin zuten, gero Bigarren Munduko Gerran abian erabili zituzten taktika militar guztiak hemen probatu. Hau da, Euskal Herri esan dezakegu, izan zela lehengo lekua alde batetikan nola biztanle zibilei bonbeardatu zuten, kasu horretan horregaitik da oso simbolikoa zera, Gernikakoa, eta bestetik taktika militar aldetik, estrategia militarretatik erabilitako gauzak, ezta? Espainiako gerra arte, zeinbat gerra ziren antxinako gerrak, hau da, kaballeria ligera, infanteria, lubakisa, baina leku jakin baten eta estabilizatuta frentia, ezta? Baina hemen erabili zituzten ja teknikak, hau da, infanteria erabiltziaz gain kainoiak, baina alkance askoko kainoiak, hau da, 15 kilometroko zera tiroak bota eta orduka jo, egurra eman, eta horren ostian bombardaketak, ezta? Zigortu lubakisak, bai
kainoiekin zein abioiekin, eta eman, eta orduak eman ondoren, orduantxe, etortzen zen infanteria, ja printzipioz dana garbituta egon behar zen lekuak errematatzeko, ezta? Horrelako taktika militarrak erabili zituzten hemen intxorta partean lehenbiziko aldiz eta gero zoritxarrez Bizkaiko erasoldian. Amaika urtegaz barraixe, bitiken pasioan eta umeak urte bi edo lanpilare, eta horra pasioan plazako arte. Eta zirenak hasi ziren. Eta orduen janozten emoten denporia umea gazarai batea. Dana karrakalde bat sartu nintzen, horreixe refugia tximelarren azpien dauena da. Eta horrezia etiko inozten, lo demás, ni inoz bezira, pitibide gantxika dutenaz, eta ziru inakiko etxeko ape, antxeil garrale biok. Ez ki, holango guzek iziten ziren. Amona zatozki totoi, bilo balastan ezazun, esan zadazu biloban, itzori soilki sarrak ditondu, ardoa oidun bezala. Corríamos todos a la boca de esto, pero mucha gente se quedaba en la boca del refugio. Esta boca que te digo que estaba en medio del túnel, había una boca de entrada y la gente pues se quedaba mirando a los aviones, pues no le daban importancia. Creo que los aviones cuando pasaban los veían y tomaban nota. Irakasi izan deita dei, aita deita maurtzaroko, lurrak irentxi lagunak, zarrez birrumetu danez gero, mendeko dara bilenak. Horrelako egoerak aztertzerakoan garrantzia ematen diogu batez ere, ikasteari zer gertatu zen eta zer egin behar dugun errepikatu ez dadin. Gizakio frogatu duguna da, gai garela artea, edertasuna eta baita elkar laguntza sortzeko, baina frogatu dugu gai garela elkarriltzeko eta izugarrizko sufrimentuak elkarri sortzeko. Orduan, batez egin interesatzen zaigu zer eraman gintuen egoera horretara, ze testu inguruk, ze interesek, ze dinamikak, ze elkarren irudik, eta ze ikasi behar dugu prozesu horretatik aurrera begira hori eman ez dadin. Porrot batetik datoz frankistak. Madrili ezin izan zuten hartu, da harrapatu. Eta egia esan, horrek euren moralean ere eragina izan zuten. Madrilin itzerezko resistentzia erakutsi zuen Madrileko populazioak. Eta orduan aldaketa taktiko bat egite dute, ez gara oso frankistek, ez gara itxutuko Madril hartzen, eta guazen orain iparraldea garbitzera hartzera. Iparraldean badago industri bat, badago populazio interesante bat, eta holan zati bat geure ganatuko du. Da indar guztiak konzentratzen ditu molaren agindupean, erasoaldi hori lehenengo Eusko Jaurlaritzen kontra, Bizkaien kontra, eta gero, Santander da Asturias eraino, ez? Etorten zian abioak, lehenengo etorten zen Goikotxea, el alkahuete, letxerue, el alkahuete eixen asko ukibuen. Ite ben inkursioa, bat horre el alkahuete. Gero, handik etorten zian, bela baltzalez, irunen, zelango junkerrak. Da, harin darrangadea, harin darran. Azten zian kanpak, joten estu, dari kanpaka estu, joten azten zinean peligro. Txakurrik hausike, gora eta bera, behiek horroaka, ari seriak itoren ari zer dakardien bai, ezin desan espetakulo bet. Behiek horroaka, txakurri gora eta bera, alaurike, da gu buruen honestak bota. Da, ni ez beste balindi izin dezelako, bai beste apaino getxo biziten nintzen. Da nik etorriaren ez zean holan zute kontratxuen paretan nintzen da, paseko diez da. Bai, gure amak errefugiora martxio behar goxean lehen gorduen. Lastan dut berarritutan, begi-begira dagokit, gero geldiro nor zaitut,
euskeraz ark niri galdegina, goguan besterik ez dut. Biak ganean da bizela, urtekin gauzen agusture, enrolezionik hilbozkueta, hilbizkueta, baina baita zan galapakala, izizen dramatiko ez izen ikustea handi hortu zantu inguruti, galdako zelan egon zan zuten bastarra guztiek, osak etxeak segido zazpiedo arraien zeizan, bai horro kurtzen hasi, eta plazako txera gino, bai guan legon zizan, 1000 bomba izenderia. 1000 bomba, kandelan moduen. Biktimek bakegintzarako daukaten potentzial berezia. Ikusten duguna da, sufrimentua eta galerak jasan dituzten pertsonak sarritan nahi izaten dutela beraien esperientzia erabili ekarpen bezala, hori beste inori ez gertatzeko, hori errepikatu zadin, gizarte hobeago batetan laguntzeko, eta hori potentzial berezi bada. Ez da berdina hori kaleko edonork esatea edo biktima den pertsona batek. Adibidez, hemen Gernikan oso garrantzizkoa izan da lekukoek adierazi duten gogoa eta grina eta konpromisoa beraien testimonioa emateko bakeari eta berradizkidetzearen inguruan ekarpen bat egiteko. Eta berriz ere, azpimarratzea hori norbaitek albideratu eta lagundu egin behar duela, hori 85 urteko pertsona batek bere kabuz ezin duela egin, baina garrantzizko bide badala. Biktima daukan potentzial moral hori bakea eta justizia eskatzeko. Porque entonces además se juega mucho también a las cartas. Bueno, jugaban pues eso, jugadores y cromos de esa clase y tal, y jugaban a las cartas. Y estábamos pues en grupos seguramente. Sabino Uranga, el hijo de Goyarrola, el panadero, mi hermano Moisés, estaríamos, pues yo estaba con David Durón, pues unos 5 estaríamos eso. Yo iba con mi hermano José María, el difunto, de la mano, que entonces era un chaval de unos 3 años o 4, de la mano le llevaba. Bombia josi zanean, niebonen zen beste refugioan, esan dut zut, Antximelarren azpikoa, Antximelarren zen nire hilo batxuegaz. Eta bombia josi orduen ganek danak bildurtuten, jakin gendun guri edo ondoan diretzela, ez? El bombazo y todos los escombros nos caen a los pies. A David Durón y a mí a los pies. ¿Entiendes? Y a mi hermano José Mari. Y porque íbamos charlando y avanzando en el túnel. Porque la bomba perforó y se vio el cielo, se vio. Pase zan, ez da, 10 minutu edo bomba botata gero, edo gehiago igual apurbet. Eta urten zeuden handik, eta gure refugiora sartu zen Rosita Beitia. Hemeko Tximelarren behan bizi zan. Eta beren alabatxugaz, Josefita izena, buruen dekotzaton dino. Holango, 3 urte ingurukoa do gitxi hau, urte bi igual. Egon zan aregaz, errefugioan, dinezuten moduen, emeko errefugioan, Emekoan. Eta sartu ziren gurera Manu Carrasco eta Rosita Beitia. Bete eta guzti zeutze zurie, bueno, polvo, ez ezetuteko moduen, Eutze zuride, arpegita dana zurituta. Eta zagatak eta negarrez. Eta nortzute zonek eta bildurtute danok ondoan, eta nire ondoan egon ziren Rosita eta Manu. Eta Rositak hor liburuen epinten dute negarrez eta zagataka esateuen. Ai, le he tenido mis brazos y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado la hija Josefita. Horren esplosiñoagaz, berari itxakon paseu ez, bai alabatxueki joena ondoan, eskapeiakon. Hilda, claro. Eta hasi zan biraka berriz, hiltzarrei boskan egarrez, erigotzaren egarrin, bizitzearen ondaraleak, larrañean eultenari. Y nosotros, pues yo creía que mi hermano y esos estaban jugando en los laterales, ya te he dicho que había unos bancos, y estaban jugando allí a las cartas.
yo tenía la duda de que mi hermano y estos estarían al otro lado del socavón que había hecho la bomba, al otro lado, pero sin embargo les había cogido a todos esos, a los 16. La gente quiso auxiliar a los heridos y esto no pudieron porque venían los aviones ametrallándoles. Todas las víctimas, todos los muertos, llevaron aquí a donde te he dicho que estaba la casa de los Vicandi, que era un bar, tenía una parte que era el bar y tenía un reservado que estaba lleno de mesas. Fueron allí todos los muertos en las mesas. Y mis padres vinieron ahí a reconocer a ver si era mi hermano. Kapilen ozean, Maria Galantan alabea, beste ama alabea da alabaka. Azaulana Andrea, da norri zen gau, kapilen holantxe finite denak. Kapilenek azitu zen, Rosa egilu zen bikotxak esenarek, da esotzien, zoazi refugiora, ensegida noata, da bera lotute mutilbiek ilotzi zen, han hiru matantzi itzela. Da además, errekea pasetan zen handi, errekatxoe, anazailu zen etzera urtetauela, errekea goikotxetik tortzen errekatxoe, da ba errefugiotza eta edozelekuten buru esartzen gindun koite duok eta, pentsa bentsi gauzela, da koio ben da bertan bota bombea, da inbesti hilzitu zen. Da zelango personak, kategorikoak. Da aripe kapilen zen handanak. Tristi izin zen, ama, alabea eta alababi, moren hori hilotze zen. Danak, bera biharren egualako fabriken, ostantzian bera bai, danak arbitaitu familie guztian txek. Bai, ama, da alababi, familie guztia arbitzen. Da Rosari, seme biek ukizitu zenak. Da, zera, azaulana, ari pentsu zera ukirunak, Josefina hilgo zen ja, Josefina. Zera, Etxebarria lemoakoa zerkondu zen, nire lagunesan, da gero, haren ama bebai. Maria Galantan alabea. Ama eta jarreatan joaz izan etzera behini, ikusten da berez, da antzia zetu nuen, norma kontran, egon izan, ama zei kadaberak, da nik izetu nuen, neure eskolan, neure maile egon zan, Moises Hugo, amaika Ortegaz orduen ja, eta esatu nuen bada utzegaz da, esatu ziteko moduen, bai nik, eramaten ez da, erropea egiteko zeo zageti, Moises da, izi zen egi da, ozak, Baldarnio, mutiko bat gure gana. Har, birbiloa nik seme. Mutiko bat gure gana, hark birbiloa nik semen, ikusamonak bertan gelditu, daren estizko irribarre. Burrukaldi horietan, martxo, aprilean, maiatzakoan, ja populazio zibilak izango dira helburu. Eta holan, heltzen dira, ekainean Bilbora. Eta azkenean, hor burdinezi bat onarren, taktika militar berrientzako hori izan eragozpena. Gogoratu horrek harremen ziren frenteak eta koiote, eurak parete ziren, neke Galdakako koio zerunean egunintzen errefugioa zera torrea egiten zen, parrokiko torrea, ez dakizu, kanpa torrea, araze, aizata zeuren dala refugio konena. Egi hori batzutan urte asko pasata ateratzen dela. Gure kasuan adibidez, transizio famatuan dana tapatu egin zen, etzen egirik atera eta ia eskatu erez, baina ikusten duguna da orain sufrimendua eta sarraskia jasan zutenen bilobak hartu dutela rol berri bat, rol aktibo bat, reivindikatuz memoria, reivindikatuz beraien aiton amonen egia, ateratzea eta publiko egitea, bai beraien prozesu pertsonalean eta bai gizarte bezala daukagun behar bat moduan. Lastamdu poza orain akusongi diotza. Iau bai olako. Ta nere izenez igurtzi zuen burutik oinetara.
ta nire izenez igurtzi zuen burutik oinetaraino. Ainhoa! Lehena zegoen orainaz, ele gozoka bitzuok, mintzo berazi arduten, ene asaben lokarri zarra, jaunari zorretzan eten. Aquí había un para los bombardeos. Testigantzak entzuterakoan, kuriosoa izaten den gauza bat, eta sarritan entzuten dena da, nola gaztetxo ziren eskamutilak esaten zuten. Hombre, gu hasieran, ziren den, ez geneukan eskolarik, rutinak apurtzen ziren, bataioak ikusten genituen, hemen kamioiekin, eta bueno, eske pelikula baten egotea bezala zen. Eta horrek pentsarazten digu, hain zuzen ere, hezkuntzaren garrantziaz, ez? Nola, pelikuletan ikusten ditugu, edo gaur bideojogoetan ikusten dian irudiak, eta badirudi gerra gauza iaia emozionante badala, ez da? Batez ere ikusten ditugulako alderdi estetikoak eta ez hainbeste pertsona konkretuen bizitza konkretuetan daukaten eragina, eta apurketa eta sufrimentua. Alde hortatik iruditzen zaigu hezkuntzari garrantzia eman behar diogula, hezkuntzak erakutsi egin behar duela, zer dagoen gerra kultura baten atzean, gerra ekonomia baten atzean, non bukatzen duen guzti horrek, ze eragin daukan pertsona konkretuetan, eta horrekin lotuta zelako etsai irudiak zabaltzen ditugun. Azken batean, olako egoera batetara eramaten gaitu, bestea etsai bihurtzeak, besteari gizatasuna eta pertsona eskubideak entzen diogunean gai gera edo zer egiteko, eta hortan hezkuntza garrantzia handia dauka. Ordun eguzkiz jantzi zan, asabazarren asabazarren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheneratu zan, mugak berriro zabaliz. Ez dela bereiztu behar guztiz gerra eta bakea. Gerraren erdian edo baketa baten erdian bizitza dagoela, edertasuna dagoela, gai garela elkar laguntzeko, eta baditugu testimonioak nola adibidez bando batetakoak beste bati bizitza salbatzen dion. Horri deitzen diogu berradizkidetze hasiak, ezta? Nola suntziketaren erdian bizitza eta elkar laguntza badagoen. Eta alderantziz, itxurazko bakearen erdian ikusten dugu nola eguneroko bizitzan hainbeste indarkeria ere ematen den espazio mikroagoetan. Pena sentitze bala, hain jente ona ikusita, erreketeak, goikoak hain ona ikusita, eure zelan bombardio beben Gernika. Bulerrian pistolia ipini, ametraleu, amartileu pistolia, eta ni inoz hil zorian sentidu banaz, orduentzi sentiduan gure aita hilda. Zorionez, momentuatan, kapitana edo komandantia etorri, jo, pistola gainean besteari, da kanpora gindu eban, esan ez, holako gozua eta egitek ezilea gizona hil. Eta gure aiteri ezautzen, berabe agua isilik egiten ikasi dagiala. Talen ikusi gabeko zuhaitz berriz bat zegoen. Zuhaitz berri bat zegoan, erdian guzien burun, haren gerizak, herri baratzak, ezin hilkore egin ditu. Ordutik asko ikasi dugula, elkarkidetasunean, gu
ondo hartuak izan ginean, herri guztietan joaten ginean, herri guztietan gure umetxoak, gure nagusiak, bai Hego Amerikan, bai Europan, toki guztietan joaten ginean tokian, da behar bada gure jaurlaritzaren eraginez, edo haurek ere elkarkidea ziralako, ondo baino hobeto hartuak izan ginen. Dorduan, sarriten esaten danean, zer daukazu zuek euskaldunok, beste apaino gehiago, zuen elkarkidetasuna agiriago ikusten data, nik sarriten esaten dutziet, guk erakutzi ona daukagu, gure atxineko, gure gudaosteko, jentia zelan hartua izan zen, herri askotan eta beti besoa zabalik. Eta guk ere herri bezala hori egiten dugu, egin behar dugu, etorkinei besoa zabaldu, gaur erakutziak emon, baina baitere haurek handik hartu, ze ikasi asko daukagu, kanpotik etorten diranen gandik. Nosotros hemos pasado unos años que nos han mermado la vida de los chavales y yo no he aprovechado mucho de chaval porque teníamos 4 años de guerra, luego vino la guerra europea también, con bastante hambre, el año 41 fue también tremendo. Yo les diría pues eso, que sobre todo que tiene que haber paz, porque si con guerras y esto pues no hay felicidad. Nire tabor mendi, nire baratz sarreren antzalda. Baratzaharren antzaldan, egi mami bihurradin, lehenaren muinak aldatu bezan, baratzarra baratz berri. Ordune guzkiz jantzizan, asabazarren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheneratu zan, mugak berriro zabaliz.